Ibilbide bat izango da, Irati liburuan proposatuko diguzuna, eta euskal literaturako, 5 liburutako, 5 protagonistaren eskutik egingo dugu gogo eta hau. Bai, ideia izan da hori, ikerketa bat bazegoen abia puntuan, baina testu irakurgarri eta interesgarri bat sortzeko saiakera egin dut, eta horretarako ibilbide modura antolatu dut liburu hau. Apropos eta nahita eta azpimarratuko dugu, benetan azpimarrarria dalako, akademiatik aldentzeko ahalegin hori egin duzu liburu honetan, badaudelako, Lisbe bilduma bebai akademikoagoak diren liburuak, baina bada apurtxu bet literatura bezartuta, bestelako, arintasun batekin irakurtzen den liburua da. Bai, hori zen ideia, azken finean agertzen dira kontzeptu batzuk, edo badaude gogoeta batzuk, ideia batzuk, baina pixka bat saiakera estiloan idaztea eta esan dudana, irakurlearentzat modu errez batean plazaratzea gai hau nolabain. Gogoeta hauek egiten eta ikerketa hauek egiten, saretxu bet osatuta daukazu, zeuen artien laguntzen, elkar ezagututa, lagun bat gonbidatu duzulako gurekin bat egiteko gero, nor da bera eta zergaitik aukeratu duzu? Bai, Jone Rubio egongo da gurekin, bera arte kritikaria da eta ikerlaria ere bai, biok gaude ariak ikerketa taldean, eta pixka bat berak ere horrelako gaien inguruan hitz egiten du, eta ikusteko ere, ez ditugula horrelako lanak bakarrik egiten, betiago inguruan beste norbait, sare bat, eta, ez dut ikuspegi polita ekarriko duela berak ere. Hau ibilbide bat da, proposamen bat, novela batetik bestera paseatu ahala espazioaren inguruan gogoetatzeko. Izan ere, espazioa nola okupatzen dugun eta espazioan zehar nola mugitzen garen, ez dira kontu ez deusak. Irati hiriari buruz egingo dugu gogoeta, baina hiria bakarrik ez, titulotik eta azpititulotik hiria, espazioaren irakurketa bat egingo dugu, baina irakurketa feminista izango da, eta euskal literaturak lagunduta gauza asko liburuan, eta batez ere 3 ardatz horiek, ezta? Bai, espazioaren inguruan hitz egin nahi nuen, eta zehatzago hiriaren inguruan, baina horri buruz gauza asko esan daitezke ez, eta nik argi neukan perspektiba feminista batetik hitz egin nahi nuela espazioaren inguruan, ematen duelako aukera ez, beste gai askoren inguruan hitz egiteko ere, gero aterako dira, suposatzen dut. Eta nahi nuen egin euskal literaturatik, literaturak baukalako ez, potentzia hori, gero errealitatean bizi ditugunak edo ikusten ditugunak beste modu batean agerrarazteko eta iruditzen zitzaidan ematen zuela bidea. Egiten dugu literaturari buruzko gogoetak Irati eta gure ikusleak ere horretan ohituta egongo dira, liburu bat hartzen dugunean, liburu klasiko batek beste sasoi batera garamatza, gaur egungo liburu garaikideek ematen dizkigute pistak nortzuk garen, zer pentsatzen dugun, bada literatura gure pentsamentua moldatzen duen zalantza barik pieza garrantzitsua irakurleontzat, eta egiten duzu horren azpimarra be bai liburuan. Bai, niri iruditzen zaitez, badela literaturak ematen digula aukera gure inguruari buruz hausnartzeko, eta esaten zenuena ez, baita beste garai batzutako pentsamoldea zein zen ikusteko, askotan literaturan bertan literaturara trasladatzen delako pentsamolde hori, edo pentsamolde horien kritika bat, edo badauka gaitasun hori literaturak bai. Gizarten pentsatzen dena, literaturak birproduzitzen du, eta guk jasotzen dugu bai literaturaren bitartez. Bai, birproduzitzen du kasu batzuetan, eta galdekatzen du nolabait ere bai, ez? Galderak egiten dizkio garaian garaiko pentsamolde horri, ditugun garaian garaiko iruditeriri ere bai, ez? Haiez, hiriaren kasuan oso interesgarria da ikustea, gizateriaren historiako momentu oso desberdinetan nola beti egon den presente ez, eta nola garai bakoitzen modu batean edo bestean begiratu zaion, imaginatu den, irudikatu den.
zera ezberdinetan jaso dugun hiriari buruzko gogoeta, eta gero piezak aldatzen hasten zarenean, pertsonaia nagusiak aldatzen hasten zarenean, nola aldatzen den pelikula osoa, eta apurtxuet horri buruzko gogoeta egingo dugu liburuan. Espazioa ideologikoa da, politikoa da, esaten dugu. Guztiak dauka, pentsamentua guztiak dauka, arau batzuk guztiak dauka, barruan daukagun eskema bat, ez da? Bai, hori, liburuko kasi lehenengo esaldian aipatzen da, ez? Azpimarratu nahi nuen, espazioa badela gure bizitzaren parte, ez? Ezin gara espaziotik at egon, edo bizi, edo mugitu, edo delakoa, baina askotan ez diogu horri erreparatzen, edo, hor dago, ez dugu horren inguruan pentsatzen, baina, behin hausnartzen hasiz gero ikusten dugu, ez direla ausazkoak, ez, gauza asko, hiri bat nola dagoen antolatuta, ezakit pertsona bakoitzak, ez, nola mugitzen den hirian zehar, nola ze gauza egiten ditugun etxean, zer gauza egiten ditugun kalean, ez? Eta horren atzean, badaudela beti implikazio politiko batzuk, edo baude botere harreman batzuk, edo islatzen da nolabait. Espazio horren irakurketa feminista hori egiteko, liburuaren ardatza hori izango delako, euskal literaturako 5 liburu, 5 pertsonaia, emakumeak guztiak, eta 5 atal. Etxean egongo gara, kalean egongo gara, tabernan egongo gara, laguntasunaren garrantzia, eta purtsuet, bidegurutze hori eta hiriak eskaintzen duen edonor izateko auker hori, dituen gauza hon eta arrisku guztiekin. Nola iritsi zara, 5 espazio mugatzera, eta batez be, 5 pertsonaia hauek balio didate hau guztia kontatzeko. Bai, egin nuen hautaketa bat, ez, liburuak aukeratzerakoan eta argi neukan, nahi nuela emakumezko protagonistak zituzten 5 eleberri hautatu, ez, ikusteko, emakume horiek nola bizi duten hiria, ez, zer gertatzen zaien, kalera ateratzen direnean, nondik mugitzen diren, nondik ez, estrategia bilatzen dituzten, ez, ze arrisku hartzen dituzten, ze tentsio sortzen diren. Eta ikusten nuen gainera, protagonista horietako bakoitzak ematen ziala aukera ere beste gai batzuen inguruan hitz egiteko, ez? Ze espazioaren inguruan hitz egitea ez da soilik espazio fisikoaren inguruan hitz egitea. Aukera ematen du, familiari buruz hitz egiteko, laguntasunaren inguruan hitz egiteko, desiraren inguruan hitz egiteko, gozamenaren inguruan hitz egiteko. Eta gero saiatu nintzen liburua saiakera bilakatzerakoan horri nolabaiteko forma bat ematen, eta horregatik planteatu nuen ibilbide forman. Iruditzen zitzaidalako gai horietako bakoitza espazio jakin bati lotuta, ez, aipatzen zenuna etxea, kalea, taberna, aterpea, aukera zegoela horrelako ibilbide bat egiteko eta irakurlea ere nolabait ibiltari bilakatzeko eta espazio horietan barna ibilita gai horietara hurbiltzeko. Nik Lucia Zuen Momioren Tierra de la Luz liburua aukeratu dut, uste dudalako oso garrantzitsua dela horrelako espazioetara ikusezinak diren errealitateak islatzen dituzten lanak ekartzea. Novela honek Engoloren historia kontatzen du, Gineatik Estatu Espainiarrera ametxez beterik iritsitako emakume baten historia, eta honekin batera pertsona migratu askoren historiak ere kontatzen ditu, eta erakusten du zein askotarikoak edo zein anitzak diren historia hauek. Gainera, honekin, hegoaldeko negutegietan jornalari moduan lanean diharduten pertsona migratu askoren egoera gogorra modu oso gordinean kontatzen du, eta iruditzen zait hori oso garrantzitsua dela nolabait denongana gerturatzea. Orduan, ezinbestean novela honek arrasakeriaz eta prekarietateaz eta esplotazioaz hitz egiten du, baina baita duintasunaz, borrokaz eta elkartasunaz. Eta guzti hau kutsu magiko oso handi batekin. Ibilbidea etxetik hasiko dugu. Esaten dabe guztiaren hasiera etxea da.
guztiontzat, babeserako leku moduan edo ulertu duguna, bakoitzak, esperientzia ezberdinak izango ditugu noski, baina eta beti pentsatu den espazio pribatu horretako lekua, espazio publikoa, kalea denean, hori da ulertu duguna, hori da gure iruditeriak dakarrena, baina apurtxu bet, jarriko da zalantzan gure adibidearekin hori guztia. Bai, argi neukan, etxetik abiatu nahi nuela, esaten zenuen bezala hori. Bidaia guztiak edo bide guztiak hasten dira etxetik, nolabait. Eta baliatu nahi nuen ere bai, esaten zenuen horri buruz hitz egiteko, gure pentsamenduan oso oinarrizko ideia bat da, bitan banatzen dugula espazioa, espazio pribatua eta espazio publikoa. Eta gainera nahiko modu zurrunean bereizten dira, bata da esaten zenuena, etxeko ingurune hori, lotzen dena familiarekin, intimitatearekin, deskantsuarekin, eta askotan ere lotu izan dena emakumearekin, edo ulertu izan dena hori dela emakumeentzako espazioa, Eta bestea, gehiago, politikarekin, arrakastarekin, sozializazioarekin, lan munduarekin. Baina, ikusten dugu, pentsamendu horretan barneratuta, ez direla hain espazio zurrunak, bereziki begiratzen baldin badugu, gure egunerokotasunari behatzen baldin badugu, ikusten dugu, batetik bestera mugitzen garela, eta bereziki hor, zergatik Panpox eleberriak uste dut oso ongi islatzen duela hori. Arantxa Urreta Bizkaiaren eleberria, irakurtzen, Irati, aukeratu dituzun pasartiek eta urteak pasata, 70ko, azken urteetako eleberria dalako, ze modernoa dan. Oraintxo konturatu gara, ez da? Ama horren bakarrizketa hori, ama abandonatu langile horren bakarrizketa hori, ze baliogarria nahi izan duzuna kontatzeko. Bai. Ez da bat ere zaharkitu alde horretatik eta tamalez. Ikusten dugulako emakume bat, bere haurraren ardura osoa daukana eta etxean ardura pila bat dituena eta hortaz kanpo, etxetik kanpo lan egiten duena. Eta, islatzen du oso ongi gaur egunean ere emakume askok bizi dutena, dela itomen hori, ezin iriste hori, eta nola zeharkatzen den espazio pribatuan egin behar den guzti hori, eta horrek dakarren lankarga, espazio publikoan ere egin behar den horren guztiarekin, eta uste dute bere pentsamenduarekin batera, ibilita, oso ongi harilkatzen direla bi espazioak, eta ikusten dela ez direla bi espazio kontrajarri eta etengabeko harremanean daudela nolabait. Beste novela moderno bat esango dugu, egunero hasten delako, Saizar Bitoria, eta horko protagonista bat ere aukeratu duzu. Kaleko gogo eta horiek egiteko, urteak pasatu arren be, ze baliogarria, Giseli gertatzen zaiona, kalean zer oso dabilen, eta momentu baten kalea ze deseroso egiten zaion. Bai, bi eleberri hauek asko gustatzen zaizkit alde horretatik, badira beste garai batekoak, baina ez dute gaurkotasunik galdu nolabait. Eta hori, bigarren atal hontan gehiago hitz egin nahi nuen gorputzaren inguruan, eta gorputz batzuek kaleko espazio hortan dituzten daukaten zilegitasunaren inguruan, eta beste batzuk nola ez duten zilegitasun hori. Eta Gisel protagonista honek oso ongi azaltzen du hori, nola bera neska gazte bat da, unibertsitatera doa, eta printzipioz ez dauka olako oztopo edo zailtasun berezirik, baina urdun geratzen denean, eta gaina berak abortatu nahi du, eta hor bauka olako barne gatazka bat edo, horrek nola mugatzen duen edo baldintzatzen duen bere mugimendua eta bere bizitza finean. Gorputza esan duguna, arrazonamendua, azkenien berak nahi dagoena ezin duelako egin bez, baina ikustezin bihurtu nahi duenien ez da ikustezina, eta apurtxuet gero gogoeta egingo da, liburu osoan zier, baina normatiboak ez diren, gorputz horiek nola zigortzen diren, arauaren kanpo dabiltzenak. Bai, honen gainera oso argi erakusten du, askotan ez dela emakumeek kalean edo gau ez ibiltzeko
edo bestelako identitate batzuek, ez, espazio publikoan egoteko, ez dute, ez dago lege zehatz bat, edo ez da kontu material bat, baizik eta gehiago direla diskursoak, ikusten ez ditugun gauza horiek mugatzen gaituztenak, ez da, Giselen kasuan, bera haurdun dago, ez zaio nabaritzen, ez dauka tripa hundirik, ez zaio ikusten, ez, baina horrek ja mugatzen du badakielako, besteek nola ikusiko duten, nola epaituko duten, abortatu nahi duelako, eta, ja bakarrik horrekin mugatu egiten da nolabait bere mugimendua. Kalea eta espazio hori eta hiri hori, gure oinetan dagoen hiri hori, gozamenerako tarte moduan bai. Zuloetan sartu eta tabernatan sartu eta gau giroan eta ustez, emakumeentzat leku ez zirenak, paperaren gainean, baina badirenak noski eta bizi ditugunak, beste bi novela horretan lagun, tabernak atalean. Bai, hitz egin nahi nuen ere gozamenaz eta desiraz, askotan hitz egiten genuena. Espazio publikoa eta emakumeak biak elkartzerakoen ateratzen zaizkigunak dira debekuak, mugak, arriskuak, horrelako begirada negatibo moduko bat, baina badaude beste aukera batzuk eta horregatik aldarrikatzen da ere, kaleak eta gauak gureak dira, hor dago aldarri hori gozamenerako eta askatasunerako nolabait. Eta nik uste bi eleberri hauetan oso argi agertzen dela hori, Ugerra eta Kedarran Kat da protagonista eta Jenis Jopinen Nagore, eta biak dira oso emakume gogorrak, burua askiak, eta hori, gustatzen zaie gau ez ibiltzea, parrandan ibiltzea, haien kabuz ibiltzea, eta pixkat beldur horri, edo gizartean dagoen begirada negatibo horri aurre egitea nolabait. Gogoetarako aukera asko bai, kapitulo horretan, zaurgarritasun hori, eta portxuet, gaixotasuna edo agertzen da nien esate baterako, gorputz gaixotu horiek eta gozamenerako tarte hori iraungitu egiten da batzutan, eta horretarako oso baliogarria gogoeta egiteko, laguntasuna izango dalako aterpea. Bai, ikusten dugu nola bi protagonista hauek baukaten askatasunerako edo gozamenerako aukera horri, baina horrek baditu ere kostu batzuk, edo lotzen dira puta izendapenarekin, edo oso errez epaitzen diren emakumeak dira, emakume okertzat hartzen direlako, eta askotan horren bueltan edo bilatzen dutena da babesa laguntasunean edo bestelako familia mota batzuetan, eta hori aztertzen dut pixkate aterpea atal horretan. Neguko herriak agertuko da bai, Irati Lorritarena eta Añez be, batuko zaigu protagonistetan boskote horretan, eta hiriak ezagutu, hiriei ez gozatu, lagunek eskaintzen duten aterpe horrekin, ez gogoeta ederrak egiten diren horbe bai, eta portxubet jarraituta bai, kanpora goazenean edo hiri handi baten galtzen garenean, bide gurutze hori, azken gogoeta. Bai, Neguko argiak eleberrian, hiriak pila bat agertzen dira, Paris agertzen da, Berlin agertzen da, Euskal Herria hori buruzko gogoetak ere egiten dira, eta asko gustatzen zitzaidan laguntasunak ze zentralidade zeukan hor, azken finean Añez, bakarrik joaten da beste norabaitera, atzerrira bizitzera, baina laguntasunak nolabait gero gidatzen du edo laguntzen dio atzerria den hori nolabait etxe bilakatzen, Euskal Herrian itogarri zen etxe horretatik ateratzen da. Nola, etxeak ere hartu ditzaken esan nahi diferenteak, eta hori aipatu nahi nuen ere liburuko azken atalean, eta oso laburra izan, nola hiri handiak pertsona askorentzat ere izan diren nolabaiteko arnasgune bat, berriro hasteko, beste norbait izateko, izan nahi duzun hori izateko, eta nik uste liburu honek oso argia azaltzen duela hori bai. El patriarcado al desnudo
Otxikuriel eta Jules Falketena. Hasieran gako pila bat ematen dituzte feminismo materialista eta voyeurismoa bera ulertzeko ere. Eta gero gainera rekopilatzen dituzte feminismo materialista frantsesaren autore gako batzuk, itzultzen dituzte testua gaztelerara. Niretzako oso garrantzitsua izan da liburu hau irakurtzea nire prozesurako. Bai. Asko, bat esatearren ongiaz eta gaizkiaz haratago, Nietzscherena. Ez dakit euskeraz dagoen. Gazteleraz, eskuragarri dago edo non, más allá del bien y del mal. Bueno, biziko nitzake Primi Erausterberi, trikitilariari edo pandero joleari hobeto esan da, biografia bat eskaini dio Itziar Ugartek, itzalari dantza du izenburua, eta horre erretratatzen den mundu hori, erakargarria aintzait. Askoz sinplegoa, gogorragoa, baina biziko nitzake nian. Iluntzetan, ardiak bordara batu eta gurasoen tabernara itzultzean, koplak kantatzen eizizkien han bildutakoei. Bertso bakoitza juji batekin edo irrintzi batekin amaitzen eizuen. Eta pieza bakoitza eske erronda batekin itxi. 10 zentimo galtzerdiak erosteko. Jone, eskuartean iratiren liburu hartu eta gozatu ederrartu dugu. Irakurketa, entxegu feminista bati buruz ari gara, Lisipe bilduma dalako, baina hasita maitu bidaian errez goaz aurrera. Ze mozko irakurketa egin duzu? Niri asko gustatu zait hori. Batez ere, nik ere ikertzen dute espazio publikoa, baina liburua irakurtzen hasi nintzenean asko gustatu zitzaidan irakurlea ere kokatzen duela, ez? Ibilbide horretan eta nolabait ere bere gorputza ere ibilbide horren parte dela. Orduan, moduren batean ere sentitzen dugu gu pertsonai horiekin batera ibiltzen ari garela eta hainbat bizipen ere partekatu alditugula, ez? Orduan, bai. Literaturaren bidez, iratiren kasuan, artearen inguruan zabiltzu, irati eta ikergaia zein da egiten duzuna eta arteari dagokionez, ze begitatik begiratu espazio horri? Bai, nik berez egiten dudana da ikertu Euskal Herriko espazio publikoetan 1978tik 80. hamarkadara arte egin ziren ekintza performatibo feministak eta orduan hori, ez? Iratiren lana ikusita oso argi dago hamarkadak eta gaia eta guztiez bat egiten dutela. Orduan, batean ere, bere ikerketa nolabait da nire ikerketaren aizpa handia, edo aizpa nagusia. Eta hori, asko interesatzen zait ere, igual narratibitate horretatik edo horretaz gaindi ere mugimenduetan zentratzen delako, eta azkenean ez, bisualitate hori ere antzematen delako moduren batean gu ere kokatzen garelako hor. Eta arauz beteta dagoen espazio bat, ala? Bai. Guk uste dugun arren, guztiak pisu barik daukala, gure etxea geurea dela, kalera atera gaitezkela, baina gu geu bebai, eta pertsonai ezberdinen arabera ikusten da bebai, momentu baten, edo momentu vital baten, edo gorputze ezberdinekin, kalearen jabe izan gaitezke, edo oso deseroso egon gaitezke bertan bebai. Bai, berez, espazio publiko eta pribatuaren arteko muga hori oso zurruna da, eta, iruditu alzaigu oso zurruna dela, ez? Baina, era berean, araudi sozial eta politiko batzuek markatzen dute hori, eta markatze hori ere artifiziala da. Orduan gorputzaren bitartez ere, hainbatean arau horiek perpetuatzen ditugun modu berean ere desegin ditzakegu, eta kasu honetan ikusi dezakegu, ez? Nola hori artifiziala den eta nola ikusi daitekeen beste modu batean edo, bai. Eta ez gustatzen zait, zure ikerketan momentu batean hitz egiten du Las Bulpes musika taldearen bideoklip baten inguruan, ez? Eta nola bideoklip batek ez sortu dezaken horrelako lurrikara sozial bat, hausten direlako arau horiek nolabait, ez? Eta horrek gizarte baten moralean edo pentsamenduan sortzen dolako arrakala bat. Bai.
Azken finean gu gastronomia gradu bat daukagu, hainbeste masterrekin batera, orduan oso liburutegi zehatza daukagu, baina aldi berean arlo asko hartzen ditugu gastronomiarekiko. Orduan hasten gea psikologiatik, jarraitzen dugu historia, jarraitzen dugu liburu tekniko hagoentzat, ere daukagu fondo txiki bat, gero daukagu ere bibliografia eta inkluso biografiak ere. Orduan, gero gu ere Mondragon Unibertsitateko ekosisteman eta sarean gaude murgilduta, gure katalogoan badaukagu ere baliabide gehiago. Elektronikoak, ezin elektronikoak, gero fakultateen arteko liburutegiak ere kontsultatu ditzakegu, baina fisikoki hemen gai oso espezializatuak jorratzen ditugu. Psikologiatik, biografietara. Hemen denetik dauzkagu, badaukagu ere aldizkariak kontsultatzeko, gero dauzkagu kontsulten liburuak, anitzak. Nobedadetatik, liburu zaharrenetarikoak, adibidez hemen daukagu 19. mendeko liburuskak ere, oso zaharrak dianak, orduan hauek ezin dira etxera eraman, baino kontsultagarriak dira, eta gero ere badauzkagu liburu espezializatuak, adibidez Jose Peñinen azkenengo argitalpena dela azken finean haren bizipenak. Orduan hemen badaukagu ezain liburu espezializatuak orokorregitik, bai? Eta gero ja zehatzenak izango dianak ere biografiak berak. Hemen hainbat errezeta liburu dauzkagu azken finean. Horretaz doa ere gastronomia gradua, baino hemen azpimarratuko nituzke bi. Hemen dauzkat sukaldean Asier Etxeberriak Davide Jorgerekin batera idatzitako sukaldaritza manual oso garrantzitsua, azken finean ere besteen artean Asier Etxeberriak bere funtsa ere dohaintzan eman zigun, gero ere dohaintza horiek paretan ere islatzen ditugu, eta hau konkretuki da euskal errezeten manual garrantzitsuenetarikoa. Eta gero bestaletikan oso garrantzitsua eta azpimarragarria dana, dela aurrentzat argitaratutako liburuxka, familia liburua, orduan hemen errezeta asko daude, eta gero ere aurrak beste liburuxkekin, beste produktu batzuk ere ezagutu ditzazkete. Orduan familiekin batera, ingurune familiarragoan, itxiagoan, ezain espezializatua. Baina azken finean hurbiltzen ditugu gure produktuak, orokorrean, publiko guztietara. Askoren artean badaukagu Josegiro Narizaguak oparitutako liburu oso polita eta guretzat altxor bat dana, azken finean Narizagoa izan zen nazioarteko kide bat eta milaka euro kostatzen duen liburua da. Argazki piloekin, kalidade handiaekin eta gero nazioarteko sukaldaritza ona hurbiltzen duena. Orduan guretzat altxor bat da. Nire ustez, bi argitalpen oso bitxiak dauzkat hemen, alde batetik daukat Silvestre, hau natura produktuen inguruko liburua da, beti ere ikasleak ere jakiteko gure ingurunean oso baliabide interesgarriak daudenak ere, eta ez soilikan guk ikusten ditugun eguneroko produktuek, baizik eta gero ere zuk naturan aurkitzen dituzun produktuak ere esplotatu daitezkela eta gero ere platerak egin, errezetak egin. Eta gero, bestaletikan aurten atera dugu fermentos. Dela manual bat bezalakoa, oso garrantzitsua, ze hemen biltzen dira ez soilik errezetak, baizik eta nola fermentazioaren prozesu teknikoa ematen da, orduan ikasleentzat eta nahi duenentzat, ze hau argitaratuta dago eta erosi daiteke, hurbiltzen du sukaldaritza teknikoago bat denoi. Orduan, hauek bi izango lirateke nik azpimarratzen ditudanak. Eta batez ere, begirada aldatu.
feminismoak hori dakarrelako. Bai. Eta emakume guztion begirada be ez da berdina, eta emakume batzuk zuriak izango dira, beste batzuk beltzak izango dira, batzuk lesbianak izango dira, beste batzuk heterosexualak izango dira, eta oso ezberdina da begirada. Eta orain arte, apur bat ez dugu esan, eta badago liburu osoan zier, paseatzaile maskulin horren begirada oso tipikoa izan dena literaturan, eta aldatzen diozunean generoa, zelan aldatzen dena guztia, ez da? Bai, ariketa hori egin nahi nuen, ez? Flaneus deitzen den personaia bati buruz hitz egiten da hasieran, pixka eta azaltzen da. Bereziki, badelako pertsonaia mota bat permititzen diguna ulertzea, ez? Emakume diferente guztioiek, aipatzen zenituen horiek, nola bizi duten hiria, ez? Askotan paseatzailearen figura hori pentsatu delako gizonezko figura batetik, eta hortik ere irudikatu ditugu hiriak modu batekoak, ez? Lasai paseatzeko lekuak bezala, jendetza bat den erdian, ez? Anonimo izateko espazioak bezala. Eta ikusten dugu hori, emakumeen gorputzetara ekartzean beste gauza batzuk agertzen direla, ez? Agertzen direla gatazka batzuk, agertzen direla tentsio batzuk, eta agertzen direla, arau sozial horiek transgreditzeko modu konkretu batzuk. Zentzu horretan ere zure liburuan gustatzen zait jartzen duzun adibide bat ere, delako argazkilaria, ez, Eulalia Abaituaren kasua, eta hori ez, hori ikusi dezakegu nola, mende hasieran eta emakume burgesek ere bazeukatela desplazamendurako aukera horiek, baina espazio publikoan, baina zirela oso markatuak, ez? Igual egon alzen kaleetan, merkatuan eta alakoetan, baina ez zeukan aukerarik edo ez zuen irudikatzen gizon flaner horrek okupatzen zituen espazioak, ez? Adibidez, Baudelairen kasuan eta alakoetan bestelakoak dira. Paseatzen ibiltzeko denpora behar dalako, eta zereginak eginda, eta zaintza lanik gabe egotea, inoizkotan izan garelako guztiok paseatzaile hirietan, baina oporretan gaudenean, edo hiri bat ikusten goaztenean, baina gure egunerokoan bakoitzaren zereginak kontuan izan da, oso zaila izan daiteke be bai. Arrakala horiek, eta portxuet liburuaren gogo eta lan amaitzen da be bai, ezta? Arrakalak sortu, mingarri izan daitekelako, arrakala horiek uzten dizkiguten zauriak, baina argitasun hortik datorrelako be bai. Eta portxuet, irauli ikuspegi hori eta hiriak aldatu guztiontzat, leku seguru eta onak izateko be bai. Berez ez, ekintza baten bitartez muga bat gainditzen duzunean, argi geratzen da egin daitekeela, ez? Orduan ja iruditeria hainbatean aldatzen da. Gero ikusi behar da ze eragin daukan iruditerian eta gero normalizatzen den edo ez, baina egin daitekeela argi dago. Nik ere lotzen dut, zuk ere askotan aipatzen duzu deserosotasunaren ideiarekin, ez? Igual, abia puntu bezala hori hartu behar dugu, ez? Jakitea, bai emakumeontzat eta bai bestelako identitate batzuentzat, espazio publikoa deserosoa dela edo gatazkatxoa dela normaz, ez? Baina, deserosotasun horretatik ere sortu daitezkela transgresiorako aukera batzuk eta ondorioz bestelako hiri batzuk, bestelako espazio batzuk. Badago beldurra, atzera pausuak egoteko? Ikusten dalako hemen, eta portxuet egiten dugu, ezta? Eta portxuet iraultza industrialarekin hasten da guztia, espazio publiko, pribatu, lanien hasten gara nien emakumeek, lanien etxien, etxetik kanpo eta bar, eta portxuet gure mendebaldeko iruditeri osoa martxan jartzen zaigu, aurrera pausuak daude noski, literaturan bertan ikusi dugu. Sentsazioa lortzen dan edo zer oso arin galdu daitekela? Uste dut baietz, ez? Ez dakit, nik uste dut ez dela inoiz olako prozesu lineal bat, ez? Bada negoziazio konstante bat. Eta, transgresio batzuk dauden garaian, gero etortzen da horrelako, ez? Reakzio moduko bat, bada joan etorriko zerbait esango nuke ez dakit. Beti dago tentsio hori, ez? Baina naiz eta erreakzio hori etorri berez ezin da ezabatu aurretik gertatu den hori, ez?
Orduan, tentsio horren bitartez aurrera pausoak ematen direla, argi dago nik uste beti, igual, ez dakit ikusten da ez, gure egungo gizartean orain dela urte batzuk gatazkatsuak ez diren hainbat gauza, orain ja zalantzan jartzen dira edo problematizatzen dira. Orduan, ez dakit uste dut beti dagoela hor zerbait. Liburu honek torturaren errealitatea aztertzen du. Emakumeek gatazka politiko armatuan jasandakoa ikuspegi feministatik azaltzeko. Gertatutakoa aitortzea eta erreparazio pertsonal zein kolektiboa bultzatzea du helburu. Urteetako gogoetak eta apunteak bildu ditu Karmele Jaiok liburu honetan. Oroitzapen, pasadizo, poema eta aforismoak barne. Idazkera arina eta sakona erabiliz. Maurizia Aldeiturriaga pandero joleak bizitza xumea izan bazuen ere, euskal kulturaren ikono bihurtu zen. Garbine Ubedarenak dira hitzak eta Garlukenak marrazkiak. Espazioak nire ustez ematen digu literaturari begiratzeko beste modu bat eta pertsonaien geruza gehiago ulertzeko beste modu bat, eta alderantziz ere, literaturak ematen digu aukera gure inguruneari begiratzeko.